Xalbat! Zer modu, zongi? Ongi eta zu. Bueno, Xalbat, azelekua dakazun hemen. Sartu naiz eragin fabrika. Zer da eragin fabrika eta noiz sortu zen? Beraz, eragin fabrika da enpresa bat nun ekoizten ditugun edariak. Sortu dugu enpresa duela 4-5 urte, baina hasi gira hemen bertan aieran ekoizten urte honetan. Da, fabrika berri bat, ekoizten ditugu jusak, Bai. beraz, prentsatzen dugu fruitua, Bai. eta euskola edariak, beraz, eskualerriko kola, gure produktu famatuena. Iparraldekoa, Bai. baina eskualerri osukoa, ezta? Bai. Eta non banatzen dituzu zuen zuku horiek, euskola eta hori denak? Superfizia honditan, eta hosteleri baita ere. Piskat iparralden denetan banatzen dugu, baina ez nahi duguna azkar da hegoaldean saltzea. Egia da, diferentzia handia dagoela kola batetik bestera. Ona lortzea kosta da? Bai, kosta egiten da. Ez da erreza. Ez da parametro desberdinak bat dira, eta handienetik bat da gaza. Gaza? Gasifikatzeko. Niri gustatuko litzaidak zuen fabrika pixka bat ikustea. Nola egiten duzuen produkzioa eta nola bai, posible da ikustea? Plazerekin. Joango ga ikustea? Bagoaz. Venga, bagoazen, erakutsi. Bueno, Xalbat, hau da fabrika. Bai, hau da. Momentu honetan euskola ez zarete egiten ari, ez? Ez, jusa ekoizten ari dira. Jusa. Zenbat egiten dira egunean, esan edut, sekula kalkulatu alduzu zenbat botila ateratzen diren? Gutxi gura bera egunean 10.000 botila egiten. 10.000 botila? Ua! Formatu handiak, bat litrokoak. Bale. Gero txikiak egiten ditugu, 25 zentilitikoak, eta egiten ditugu 16.000 egun. 16.000 egunero. Eta lehendabiziko goza, Xalbat, prozesua nola azten da? Lehen etapa da garbiketa, botila garbitzen da. Bai, jusa betetzen da, ikusten duzun bezala. Bai. Jusa berotu dugu. Hau suposatzen da, ostra ze beroa, Bai, bero da. Pasteurizatua izan da. Bai. Eta kontrolatu behar dugu, ondo itxia. Ongi itxia dagoela, tapa. Bueno, Xalbat, ni orain ateako nitzake kanpora zuen produktua eskaintzea eta jendeek probatzea, baina proposamena bat egin nahi zut. Kola diferente batzuk jarriko ditut, eta nahi dut zein den gehiena gustatzen zaizuna, bai? Plazerekin. Erronka bai? Bagoaz. Venga, bagoazen artista. Bata, bia eta laua supermerkatuko kola diferenteak dira. Eta hirugarrena euskola izango da. Andoni ekarri dut, gure dastatzale aditua. Dastatzaile aditua, oso ongi, kuidao erronkarako, Bueno, nahi duzuenean, hartu hasi batakin, bai? Gero Xalbateri pasa, tragoxka egin, pasa. Eta zure iritzi, Andoni, nahi bazu zerbait esan? Azukatu hainez. Azukere gehiagi? Bai, behua. Bai? Bai, egia da. Bigarrena. Aber, Andoni, gure dastatzaile aditua, kuidao. Zer nabaritzen dio korreri, Andoni? Burbuila asko. Burbuila asko. Bai, burbuila asko, bai. Hirua, hartu. Beti badute zerbait, ke jikas. Horrela egin du? Bona. Gustatu zaizu hau. Burbuila, azukerrea, ongi. Dena ondo. Dena ondo. Horrekatua. Honek ez tikba burbuila asko ikas, uste dut. Iepa! Burbuilarik gabe. Bai, burbuilari gabe. Txarra. Zein da gehiena gustatu zaizuena? Nik 3. Zu, hirua gustatu zaizu. Horrela, tak, eta zu? Hirua. Hirua. Orekatuena. Bai. Hirua, sentitzen dut ez duzu esmatu, ba ez da euskola. Da, euskola dela, bai, eutxi, ze honat! Ez diazu esango formula, ez da? Ez hortxe utziko dugu, baino, asmadute erronka, aurrera, oso ongi. Bueno, Xalbat, plazerra handi bat izan da, benetan esaten dizut, azen olako fabrika dakazun, disfrutatu ongi zegi eta lana gutxiago di, Mila esker, Mikel, oso ongi. orain zira eragin lagun berri bat, opari bat zuretzat. Eskerrik asko gizona, ez dit, sekulaztu dut, jarringo dut, eutxorreri txapeldun. Aio, Xalbat, agur gerarte, aio! Eragin fabrikak lortu du nire kalitatezko seilua. Euskola! Como mola!